Urgain, Errekalde Herri Eskolako aurrezkuntzako metodologiaren oinarria, zirkulazio librea eta proiektua dira. Aurren pentsamendua ekintzetatik banaezina danez, ekintzetan aritzeko aukera emuten doztegunei ere. Horreatik, gelaren antolamentuan, zirkulazio libreak denbora eta espazio asko beteten dau, eta gainera, adin eta talde desberdinetako umien interazioa bultzaketan dau. Umiak, eskolara etorten dianean, irakasleok, harrera bat itxau, eta harrera horren ostian, umiak berak erabakiten dau, ze espaziotara joatia nahi dauen, bere naixan, bere desiuan, edo bere goguan arabera. Behin, espazioa aukeratzen dauenean eta espazio horretan dauenean, ekintza desberdinak inaldau espazio horretan, eta inleke bakarka, binaka edo talde txikinetan. Gela edo espazio horretako atiak beti zabalik eukiko dau, eta berak pentsauko dau espazio horretan zer egin dauen. Irakaslea bide lagun eukiko dau, eta ekintza hori noiz bukatuko dan berak erabakiko dau, eta noiz aldatuko dan espazioz berak erabakiko dau bai. Ordenagailua eta liburutegia da, gela danetan dauen espazio bat. Liburutegian liburu desberdinak dauz, biztegiak, atlasak, ipuinak, eta gero ordenadorian jolas interaktibotan aritzen dira. Modelaketako espazioan plastilina eta bustina erabiliko ditu gehien bat, eta hemen umia jabetuko dira bere testura desberdinekin, bere kolore desberdinekin, eta bere ezaugarri desberdinekin. Honekin batera, sormenari garrantzia handia emango zaio. Mai jolasetan berriz, araututako jolasak daku, eta normalian taldeka jolasituko dira. Dominoa, partxisa, zuia, grana, eta honek bultzaketan daue zenbakien kontaketa, zenbakiak erabiltzia, logika, ezaugarriak ateratzia, ahozko hizkuntza, espazioak eta egituratzia. Margotegiko gune honetan, ingo dituen ekintzak izango dira proposatutakoak edo ikasleari behari iniziatiba propioz urtetexakonak edo espontaneoak. Honek lagunduko xau, adierazpena sustaketan, intensitate fina lantzen, koloren arteko erlazioak egiten eta koloren arteko nahasketak egiten. Eraikuntzak sormena bultzatzen daue, eta material honekin errealitatearen errepresentazioak egitue. Legua, egurrezko trena, eta beste antzerako batzuk daku espazio honetan. Txoko biguna, lasai egoteko gune bada, eta bertan, umiak oso harreman politiak eukiten txue. Haundixenek, txikinenei, ipuinak ontaite xaue, eta gune honetan egoten dira, kojinak, mantak, pelutxiak, ipuinak. Beste espazio baten, egurrak daku. Honek, sormena bultzatzen dau, eta material horrekin errealitatearen errepresentazioak itxetue. Baita neurri zen baliokidetasuna behar. Beste gune bat, marrasketa eta eskularana da. Espazio honetan, sormena bultzatzen da gehien bat, eta gainera, motrizitate fina, hainbat teknika erabiltzia, objetuen ezaugarriak ezagutzia, koloria dala, forma dala, testuria dala,
tamaina desberdina diala, eskulanak iteko material desberdina erabiltzen du. Birziklatzeko balixo dauen materiala, tutuak, kartozko kutsak, jogurontzixak, oialak, aldizkarixak, kartoiak, beste hainbat material be badaku, margoak, errotulagailuak, artazixak, unzoiak, kolia, goma, artilia, gomez desberdinak. Honetan danean, irakasaren papera oso importantia da, eta beti bidelagun izango da. Eta horretarako, estrategia batzuk erabiltzu. Konfiantza eta segurtasun guneak sortzitu, ekintza desberdinak aztertu, arazo erokoerak proposatu, mota askotako harremanak bultzatu, hausnarketakin, ideiak eta ezaguerak egituratzen lagundu, hainbat egoeretan eurekin batera aritu, sormen prozesuetan askatasunezko jokatzen utzi, irudimena eta ikerlana bultzatu, eta beti aniztasunari erantzunez. Zirkulazio librea bukatu ondoren, umiak euren erreferentziako gelara jaten dira eta bertan euren tutoriakin topagunien jasartzen dira. Topagunian hitza izaten da garrantzia hartzen dauena eta bertan hainbat bizipen eta hainbat sentimendu azaleratzen dau aurrak. Eta oso importantia dena be bai, bestiena entzun. Topagunia komunikazio gune garrantzitsua da gelako proiektuaren antolaketaren ardatz bihurtzen sakulako. Eta gaiak eta ekintzak aurran iniziatibetan eta proposamenetan dakoi oinarrixa. Akaboteko, ez dugura, aipatu barik izteia, urtetan Errekalde Herri Eskolan inan ekintza importante bat, protagonistaren astia. Hiru, lau eta bost urteko geletan, ikasturte bakoitzian, ume bakoitza bere gelan protagonista izango da. Eta horren helburua da bakoitzaren autoestima hori bultzatzea eta hunditzea. Egun bakoitzean ekintza desberdinak egiten dira. Lehenengo egunean familian argazkiak ekartetu eta aurkeztu egiten dau gelan aurria. Bigarrenean bere silueta egiten da eta leku importante baten jartzen du. Gero grabaketatxo bat itsasako. Gurasuape etortzen dira gelara ekintzaren bat ikera eta gainera saiaketan gara bixak etortean. Eta bukatzeko etxetik inako zehozer ekartzen daue, normalian bizkotxu izaten da, eta gero bere gelakideak zehozer politia itxixaue. Bezarkatu, xutxo bat emun,